Euskal Herria estrategia mahai gainean jarri genuenetik, panorama politikoak 180 graduko bira ematen hasi da. Aspaldidanik, ilegalizazio, jarraipen, atxiloketa eta egoera ia klandestino baten egonda, berriz ere, baloia mahai gainean jartzeko kapazitatea daukagula irakutsi dugu. Herri honek bizi duen gatazka egoera gainditu eta aro berri baterako bidean lehen harriak ipintzen hasi gara, aldaketa politiko eta sozialaren norantzan. Ezker Abertzaleak alde bakarreko erabakia hartu du. Eta aurrera doa, erabaki horren baitan, urratsez urratz, pausu sendoak ematen. Horren adibide garbi dira, Bruselasko adierazpena, EArekin sinatutako akordioa, edo Gernikako akordioa bera ere beste batzuen artean. Baina guzti hau ez da kasualitate hutsez gertatzen. Guzti hau landu egiten dan, eta lantzen dan gauza bada, eta horren bitartez lortzen dien gauzak die. Honen aurrean, berriz, hor dekogu Espainiar estatua, nora ezean, bere burua non kokatu ez dakila, hor galduta, ez? Eta beste aldetik gainera, gure apustua desitxuratu nahian, betiko trekimaia santarrak erabiltzen. Bai atxiloketak, torturak, alderdien legea, epaileak, komunikabideak, guzti hori mahai gainean eta makinaria guzti hori martxan jarrita dauka. Baina, bera estrategia faltak, bere sinesgarritasuna galtzen arazten dotza. Hau da, ja jenteak Espainiar estatuari ez dio lehen moduan men egiten. Eta gainera, guk egindako apustua indartu eta berrestu egiten du. Egun herri honek duen erabakitzeko eta autodeterminaziorako eskubidea gero eta zabalagoa da gizartean. Eta hori, gehiengo sindikal eta eragile sozialek bere bidean jarri duten indarra adibide garbia da. Guri berriz, gure herrietan, lantzea dagokigu. Estrategia hau, lantzea eta bide honetan indarrak bildu eta auzoz auzo, lantokiz lantoki, etxez etxe, norabide berri honetan indarrak biltzea eta jartzea. Ezin dugu une hau desaprobetxatu. Eta burua beste alde batera begira jarri. Herri honek gehiegi sufritu dugu. Bidean lagun asko galdu duguz, eta bidean lagun asko dekoguz oraindik onuntza ekartzeko. Eta haurengatik, guregatik, eta gure seme-alaben etorkizunagatik, lanean jarraituko dugu, gure gorputza, ilusioz eta indarrez bete behar dugu, eta aurrera egin behar dugu. Horretarako unea da, eta ezin dugu desaprobetzatu. Inoiz ez dugu, holako momentu egokirik, politik eta gozagarririk eukin. Inoiz baino, garai honena da, politika, aldaketa politiko eta sozialerako apustuak martxan jartzeko. Maila sozialean, kapitalismoaren agorpenak apustu sendoak egiteko eta ateak parez zabaldu oskuz. Ezin gara zerura begira egon holako aukera bat daukogun bakotzea. Oraingo hau harrapatu eta gure egin behar dugu. Betidanik esan dugu bihotzien eta buruen gizarte eredu berri bat. Guk hori egiteko aukera paregabe daukagu orain. Eta hartu eta aurrera egin behar dugu. Indarrez eta gogoz. Arnaza sakon hartu eta aurrera egin dugu. Daukaguleko hor herri bat, ilusioz eta indarrez beteta. Bestetik, panorama politikoen, orain arte jundan 30 urteetan eukin dugun marko horrek, argita garbi itxi hau agortuta dauela. Ez daukola ja aurrera biderik. Eta guk jarri dugun estrategiak berriz, apustu berri bat jarri dugun mahai gainean. Eta marko hori agortua dagoela
argi eta garbi erakusten du. Gainera, gure apustuak, lehenago aipatu bezala, astindu ditu inguruko eskina eta txoko guztiak. Eta horrek, eta hori da, herri honetan badagoela herri aske izateko nahia duen herri sektore zabal bat independentziarantz martxan. Beraz, zutik Euskal Herria, zutik Durango, gora Euskal Herria askatuta. Eusko udariak gara, Euskadi askatzeko, gerturik daukago dona, beran dezenbateko. Eusko udariak gara, Euskadi askatzeko, gerturik daukago dona, beran dezenbateko. Irrintzi bat entzun da, menditon torrean, zengudari danotik urriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, menditon torrean, zengudari danotik urriñan atzean. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora Ezkerra Abertzalea! Gora!